50 urte egin dugu euskeraren gurpilean dantzan. Inoz nora ezean, Berritutik Barakaldora nondik eta zelan joango Bilbon sartzeko bildurrez. Inoz, herriaren berbeta solia esparrutzen, ein biluautik egin behar dogura zubiginen, bidean itano galdurik. Artoak urkultzetik aditzak urkultzera pasatu gara, hori jauzia hori. Atzizkiak mugatzen eta mugagabetzen sekulakoak eta bi egin doguz. Emoionk gurpila horri. Esaldiak galdegaiaren arira antolatzen euskeraren dantzan. Inoz, Kirikinoren larreko euskera bizitik Mogelen Basarteko Unibertsitateko euskera jagira bidea egiten, gero lorategiz lorategi hainbat idazleren lanak irakurtzeraino, azelako dantzaldiak. Iketanik, zenbat alegin korapiloan, alkarlanean, Ander, Carmelo, Lonzo, eta ondorengo gazteagoak, apunte ginen, liburu ginen. Jesusen multikopisteak berbetan baleki, hankartean plakak apurtzerainoko puntapioa jaurtiko neuke. Orduan, dana egoan egiteko eta egiteke. Eta erderetan guztiz arrostu baino lehen, geure euskal izateari etxea egiten hasi ginen Derioko udako euskal ikastaroan, euskera jalgiadi plazara kantatuz. Zerete dago gure begi belarrietan, zer gure ahots eta keinuetan, asmamenaren lilura gozoa, hitzaren oihartzun estia. Gaur eskuartean esere zeukitetik, ia da neukitera pasatu gara. Gizarte euskalduna daukagu, baina ez euskaraduna. Erderaz, hobeto dakigu euskera jatorrez baino. Euskeria jakin beharrekotzat baino ezete daukagu ba. Iketanik, guk, ez geunkerrekondo mugagaineko gramatika estuegiaren aurkien jarri eta uraren berezko joanari oztopa jartzen egon behar. Uretan zanga, burgildu eta berez joan baino, hitzak irudi bihurtuz, hemen salto eta lastan, esan gura dugunaren ederra maminduz eta zurrubiloetatik bitza dariola urtenaz. Erranbidean danak dauka esanguraren bat, zertarakoaren bat. Hitzak, esaldiak, jarrerak, ahotsak, keinuak, isiluneak, betegarriak. Labairu Fundazioaren egitekoa ez da euskeraren aurrerakada handia txalotzea, edota asalkeria eta erdalkutsua salatzea. Gure egitekoa, euskeraz bizigura dauenari harrotasuna itzultzea da, norber herriko euskeraren soinu ederra zabaltzea. Gaur egun, molde barruan sartzen jaku dana, baita euskera berabe, normalkuntzaren izenean. Baina berbeta bakotsak berea dauka, eta gure herrikoak geurea. Gramatikaren katramiletatik gora, euskara bizia arnaz barritu beharra dago. Geure burua ikusi behar dugu euskeraren ispiluan, euskara irudi sortzailea sortuz. Holan, aukerako berbeak irudikatuko deusku izendatu gura duguna. Berben arteko joko dantzak oihartzunduko dau esangurearen egiturak eta egokia. Eta azkenik, euskera bizigarriek emongo deuskue munduko dinamikearen barri. Bide horretatik, gure mundu ikuskerea sortuko dugu. Irudiak darabil mundua. Irudiaren liluramenean bizi gara. Aintzinatean jainkoen bizileku ziren goitegietan, gaur jainko elektronikoen begi belarriak jarri ditugu.
eta euron bitartez ikusten eta entzuten dugu. Euren esanetara gagoz. Leiho horretatik jatorkun guztia jainkotu egiten dugu. Txikiak handi egiteko gai gara, zein handiak txiki. Eta jainkotsu hori gaur esku-eskuan daukagu. Geure buruaren luzapen bat baino ez da. Erabili daigun geure onerako. Labairu Fundazioaren etorkizuna aurre kolorez apaintzeko, halabeharrezkoa dugu pantaila horri klik egin eta etekin onuragarria ateratzea. Gazteen jakingureari euren tresna bidez erantzuteko. Tresna horren laguntzaz taldetasuna sendotzeko. Gazteria gure asmoetara erakartzeko. Euskerea etorkizunean oinarrituta dagoala erakusteko. Korapilo hori askatzen badugu, geurea dugu geroa.